Trinketea lau paretaz osatua dago. Aurreko paretak 9 metro terdiko garaitasuna izaten du. Txapa lurretik 78 zentimetrotara jartzen da. Kantxak orotara 30 metroko luzera du eta 9 metro terdiko zabalera. Ezkerreko paretaren barrenean mutur batetik bestera 1 metro terdiko zabalera duen teilatupe luze bat izaten du. Baina ez dira hauek trinketeak dituen bitxikeria bakarrak. Aurrekaldian eskuineko angeluan iskin motza edo frailia izendatzen zaion txaflana ere frontoi honen ezaugarri bat da. Guzti honek sekulako ikusgarritasuna ematen dio trinketeko jokuari. Pilotari trebeek denetaz baliatzen baitira jokuan nahasiz tantuak egiteko. Trinketean, 3 eratako modalitatea aurkeztuko ditugu. Eskuz egiten diren saioetan, frontoi laburrean egiten direnetan bezala, kirolariak takotxoez babesten dute eskua. Pelota, hasieran eskuzko saioetarako aurkeztu dugun pilota berbera erabiltzen da. Agian, zertxobait motelagoa. Frontoia bera ere txikiagoa baita. Sakea aurreko paretatik 10 metrora botatu egiten da, eta 18 metrora dagoen marra airez gainditu behar da. Kirolariak sakea eskuinaldetik egiten du, pilota ezkerrerantz teilatupeko sarera bidali asmoz tantua egiteko. Trinketeko bigarren modalitatea paletaz jolasten da. Larruzko pilotaz erabiltzen den paletaz alegia. Paleta hau pago egurraz egina dago eta 50 zentimetroko luzera, 13 terdiko zabalera eta 2 zentimetro terdiko lodiera du. Pilotak berriz 50 gramo inguru pixatu ohi du. Sakea egiteko trinketaren ezkerraldean, atzekaldeko marra inguruan botatu behar da pilota. Sakez pilotak teilatupeko sarea ikutzea hutsa baita. Larruzko paleta izendatzen den modalitate hau frontoi laburrean ere jolasten da. Trinketeko sare modalitatea jolasteko, kirolariek iruditan ikusten dituzuen tresnez baliatzen dira. Sarea, zume edo makila mehe okertu baten barrukaldian ariz lotuz egiten da. Arizko sare hau ez da oso tenkatua jartzen. Saren ibiltzeko pilotak 80 gramo inguru pisatzen du. Sakea egiteko gunea marra batez zehazturik egoten da, eta paletaren kasuan bezala pilotak teilatupeko sarea ikutzen badu hutsa izango da.
modalitate honetan aritzen direnek pilota jo egin behar dute. Ezingo dute sarean balaztatu, hori dirudien arren.